mendialdean, euskara ofiziala den leku batean, eta hortik kilometro gutxira, Senperera edo Sarraioan ezkero, ikusten duzu, frantses gobernuak euskarari ez diola inolako aitortzarik ematen, eta euskara ez da sikera existitzen, ez? Hizkuntza gutxituen karta onartu nahi dute, baina orain kasu onartu nahi dute, baina horrek ekarriko die hizkuntza gutxituei murrizketa batzuk, ez? Orduan, hasiera batean aurrerakoia izan zitekeen kontuak, orain atzerakoia bilakatzen da egun batetik bestera, bai? Orduan hori prozesuan dago, baina hartu duen bidetik, ikusten da horrek ez duela bermatuko euskaraz bizializatea edo euskaldunon hizkuntza eskubideak. Giltza herritarrok edukiko dugu eta egingo dugun presioaren arabera baldintzatuko ditugu erabaki batzuk edo beste, ez? Orduan, Eusko Jaurlaritza egingo duen ez dakigu oraindik, baina argi dago egingo duena izango dela batean ere herri presioari esker eta guk horretara zentratu nahi dugu, bai? Bere garaian British eredua, Til eredua, Pai eredua, hasi dira ingelerarekin, gaztelera indartuz ere eta euskararen kaltetan, eta eredu hirueledunarekin antzeko padezio gertatzen ari da leku batzuetan, ez? Ingelera sartzen ari direla, baina horrek dakarrelarik euskararen orduak ere murriztearena, bai? Orduan guk beti defendatu duguna izan da eredu bakarraren alde, egiten dugula euskararen ezagutza bermatuko duen ereduaren alde. Egungo hezkuntza sistemek ez dute euskalduntzen, eta hor dauzkagu Nafarroa garaiko datuak, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako datuak ere hor dira, eta Lapurdioasen Nafarta Siberoakoak ere, baina horixe, ereduren batek euskalduntzen badu, hori momentu honetan murgiltze eredua da.